Jaun Andreok, pilotazaleok, arratsaldeon dizuela, gaur Gernikan gara, bakearen hirian, Santanape pilotalekuan, eta bi partida jokatuko dituzte hemen, biak ikusi ahal izango dituzue. Lehen dabizikoan Elordik eta Oier Etxebarriak jokatuko dute, bi bizkaitarrek, bi Errioxarren kontra, Errioxarrak Zabala eta Untoria dira, eta ondoren berriz, pilotari gazte baten debuta izango dugu, Bizkaitar atzelari batena. Aurrelaria Daniel Elezkano izango du, eta debutaria Endika Uriona izango dugu. Aurkariak berriz, Zubizarreta hirugarrena eta Ladis Galartza izango dituzte. Mikel Idoate, arratsaldeon dizula. Kaixo, arratsaldeon Xabier eta arratsaldeon Bizozaleok. Bueno, debutak beti dira ilusio eragile, eta girorik nahasienean ere beti argi izpitxo bat ematen digute. Bai, alaxe da, ez? Aurrekoan Zubizarreta izan zen, ataunen egon gilen, asko disfrutatu genuen jokatu zuen partidaz, eta giroaz, eta gaur ere gaurkoan atzelari da, debutaria, baina espero dugu ere partida ona ikustea, disfrutatzea, eta batez ere ona urbiltzen diren pitozale guztiek asko disfrutatzea. Bueno, enpresa bateko teknikariek pilotari gazte bati debutatzeko aukera ematen diotenean, normalean jokoz ere ondo dabilelako, eta ondo dabilen unean ematen diote aukera hori. Urionaren debuta, zirkustantziengatik pixka bat aurreratu egin behar izan dute, baina badugu konfiantza, ezta? Jokoan egongo den konfiantza. Bai, zalantzarik gabe, ez? Azkenean seguraski hilabete asko daramatzala egun honetarako egunoterako prestatzen, eta azkenean debutaren eguna egia da egun politxale dela, baina aldi berean oso zaila, egun berezia, nerbio asko daude, zure ametsa egi bihurtzen den eguna da, baina espero dugu partida ona jokatzea, disfrutatzea, eta bere bilbidea, iraba garaipen batekin hasi behar badu hobe, baina batez ere importantena da bere maila matea. Bueno, afizionatuetan dezente zaildutako mutila da Endika Uriondo, eta ea gaur debutean amestutako partida izaten duen. Hane Murua Mendiaraz, arratsaldeon dizula. Arratsaldeon Mikote, arratsaldeon pilotazaleok. Egon berri gara oraintxe bertan egon gara sarreran, eta esan berri digute 350 sarrera sal litezkela gaur hemen, Gernikan, orain arte 250 saldu dira ia da. Horietatik pentsatzen dute 300 bat izango direla guztira salduko direnak, beraz Endika Uriondok hainbeste denbora ia urte erdi zain egon ostean debutak giro bikainean egiteko aukera duen. Bueno, alaxe nahi genuke, dagoeneko hemen oso giro polita daukagu, eta gehiago saltzeko esperantza ere baldima dago. Gaur ez da horren alde horretatik behintzat inolako kexarik izango. Gogoratu, gaurko eskaintza nagusia Endika Uriondoren debuta izango dugu, baina hau lehenbiziko partida ere oso polita da, eta guk lehen heldu nahi genioke. Aurrez eten aldi bat egingo dugu. Hori bai egiten duzuela ondo emakumeek. Zuek ez daukazuen lotxarik, alde mendiko intxe bertan. Norbaite jarri beharko dizkizu zuri muga. Zuk ipiniko dizkizu muga niri. Amaia.
Ni behintzat ala konsideratzen naiz, ni naiz euskera, ni naiz herrikirola, ni naiz euskal kulturako nire barrun dau eta konserbatu nahi dut, o bintzet nire seme alabak hoi transmititu eta... Asteragoa. Gernikako Santana pilotalekuko lehenbiziko partida joko handaia da. Eta hasiera gorra eman diote. Lehendabiziko tantoan 57 pilotaka da jo dituzte. Bigarrena jokoan jada, bat eta huts aurretik dira. Elordi eta Oier Etxebarria. Eta badute, bi hauek elkarrondo ezagutzeko motiborik, zenbat partida jokatzen dituzten elkarrekin. Ala da, bikiak dirudite. Osia metzak edo. Baina bai. Parti asko jokatzen dituzte elkarrekin, egia da ere oso ongi moldatzen direla, ulertzen dutela elkar. Eta bien jokoak ere eramaten ditu askotan elkarrekin jokatzera, ez? Kolpez ez dira ezakit partida austea beritzat asko kostatzen zaienak, baina oso langileak dira, gero aurrean Elordik pilota oso ongi bukatzen badaki, batez ere ezker gantxoarekin, eta parti asko jokatu dituzte, eta emaitza oso onak izan ere bai. Pilota horrek ez zirudien, zertarako aukerari gutziko zionik Elordiri, baina bote arroxamarra egin du, eta jaso, hau ere gogorra doa. Atzera Untoriak. Ederki Oier, egun gorri kantatzen ari dira artekariak. Ezker zeharra luze. Bolea Biurri, Erki Untoria. Zabala. Osongi moztutako abien tartera, jaso Aitorrek. Gantxoa ezkutatu egin du. Hori da, bukaera hori. Lehen da bizi lan asko egin, aurkariak behartu, luze jo bien tartera, eta gero bila joan, eta motzean zoragarri gurutzatu. 105 pilotaka da, bana doa zela. Bai, pilota biziegirik ere ezago, baina ikusten da Zabala jokoan sartzen den bakoitzean erritmo aldatzen duela, hau da bere ezaugarririk hoberena, ez? Gaitasun berezi hori baduela pilotari oso gutxik dutena eta pilota abiadura biziagoan dabilela. Eta jokoan asko sartu behar du gaurkoan. Egia da aurrean pilota hauekin aurkariak oso gogorrak direla, defentsalanetan
limitera ematen zaituztenak, baina jokoa sartzen den bakoitzean partida revoluzionatu behar du Zabalak. Zazpitik puntoria. Txokoan utzi nahi izan du, baina ez da behar bezala egindako errematea izan. Maila bitarrarena, 2-1, aurretik dira beraz. Zabala eta Untoria. Halere artekariek oraindik ere egun gorri kantatzen segitzen dute. Bolea bihurritu gabea, arazorik ez. Elordik. 6-erditik Untoria. Zabalaren sotamanoa besoa luza eginda. Gaiztoa zuen, baina Jaso Ierrek motzean abiadura handia eman dio, oso ongi Elordi defentsan, bolea hori ere Jaso. Ongi Oier. Oso ongi Untoria. Sotamanoa. Ezkerra irea, luze. Irekitzen saiatu da pixka bat Aitor. Jaso. Gantxoa, txarra ez. Ongi bildu du alere. Keinu. Etzen oso pilota egokia Keinu egiteko. Elordi. Gantxoa. Kontra erosora pasa nahirik Zabala. Atzera Elordi. Boleaz. Eraman Untoriak. 150 pilotaka da. Ongi uzia. Erki Albaro. Ara. Hor. Ezin izan du saiestu. Nola baite gurutzatzea. Zetikitaka. Aurrean. Eta bai. Oso nekagarria doa partida. Oso nekagarri. Pilotaka da asko bakarrik ez. Gainera aurrelariak bizi jokatzen eta Etxebarria. Ondo. Zazpiterditik Untoria. Gantxoa zoragarria eta tanto. Bikaina benetan. Bina doaz. Atxeden setera datoz pilotariak. Ez saskira. Torri dira gorriak. Aurrelariak oso ausart, erasoan. Tiki aurreko tikitak abiei gustatzen zaie. Tanto berriz ere gogorra baina mugitu izan da, erritmo bizien jokatua, eta azkenean hemen Elordik oso ongi markatu du. Askotan ikusi dugun bezala erraz manejatzen du Gantxoa, bai Zabalera eta baita Txokorari. Aurrelariak asko sartzen ari dira. Elordik 50 pilotaka da jo ditu, Zabalak bat gutxiago. Eta atzelarietan 34 Untoriak, bat gutxiago Etxebarriak. Azken 15 honetan 54 pilotaka da jo dituzte. 176 denera. Azkenengoan badoa Elordi. Azpitik erdira, eraman Albarok. Olea. Erki Oier. Eutsi Zabalak.
Gantxoa bikaina, jaso Jabik. Atzera Elordik. Hau gehiago da pilota hau, aurrekoarekin alderatu da. Bai, eta nabaritzen da jokoan min gehiago, erasaten duenak min gehiago egiten diola aurkariari, eta oso ongi Elordi, pilota ederkin mugitzen. Zentzu askorekin, pilotaka datzera, hemen Untoria ja bigarren pilotakatik baino aurrera goia hemen zazpigarren kuadroan gelditzen da, pixkat nekatuta, hasiera gogorra izan delako, eta gero Gantxoarekin berriz ere min izugarri egiten Elordi. Lehen da biziko tantoetan ere bai egiten pilotaura oso jokatzekoa zen. Etzen erresarekin 8tik pasatzea. Bezentez biziagoa den bat atera dute ondoren Gorriek. Elordiren sakea. Zabaleratu nahita. Bai, oso ongi bihurritutako Gantxoa izan da. Txapara joan zai ordea. Iruna. Gainera Zabalak ez du ondo ikusi, ez duen espero, eta ez ustean harrapatu du Elordi. Txapara joan zaio, baina intentzioa ona zen, gogia. Javi Zabala. Ezkerzearra, Utzi Elordi. Sartu egin da Aitor eta oso bizi. Etxebarria. Sokora, hor da Untoria. Ongi oiar. Sota manoa Zabala, gera bat gozatu gabe, baina seira. Bolea gero. Ozta baina barnean. Zazpitik. Untoria, ies egindakoa, oso ongi. Eta bizi. Elordi. Ikain Álvaro. Ongi luzatzen ari da. Igor Estarra. 8 terditik Untoria. Txokoan ez du ainungi utzi Elordik. Zabalaren Gantxoa indarrean. Beste aukera bat, boleaz Ormabikoa, loratua. Kontra erasora pasatu da Aitor. Pilotaka da. Non jarri duen. Bederatzi terdien baztertutakoa zen, baina jaso Oierrek. Atzeraka etorri eta jaso, Álvaro. Oso goi. Pilota asko baztertzen du. Elordi berriz ere bizi-bizi atzera. Lehenandu abiatu da, erori egin zaio Oierrek bien tarteran, ikuste gozatu gabe. Bien tartera Elordik ere, honek nahita eta oso bizi. Eta Alvarok ezin pilota hori jaso. Oso burutsu Elordi. Ikusi du mein atzeko kuadroetan Untoria da nekatuta zegoela, kostatzen zitzaiola 4. 5. kuadroko utxunea betetzea, eta Etxebarrian lehengoa nahi gabe izan dela iruditu zait, hemen Zabalak eraman duen hau, baina Elordik ongi ikusi du non zegoen zuloa eta ongi moztu du.
Barka Bikotek gurekin daukat Endika Uriondo, gaur debutatuko duen pilotaria. Endika, zer modu zaude, zer sentitzen da debutatzera zoazenean? Hasi ja pixkat urduritasun puntotxo etortzen, da gogu eia jolasten hasteko. Apirilaren 26an zinen debutatzekoa, Bizkaia frontoian, ordundik ia urte erdia ere pasada, luz egingo zitzaizun, ez da itxarotea? Bai. Ja sinatu nena momentutik honen egunen zain, eta azkenien espero harina etorri da ganera. Eta debuta Elezkanorekin, pentsatzen dut ilusio egingo dizula, ez da? Bai, bizkaitar bat, olako kategoriko pelotari baganera, gogotzu, beraz, jolasteko. Endika, esaiguzu, zein da zure erreferentea? Zein izan da txikitatik zure ispiluan? Txikitzetik nik idolo moduen Aimar eukiot, txikitzetik Aimar izan da jarraitzenean pelotarize, eta oin be, bera gehien gustatzen jatena. Eta zure doaietatik zer azpimarratuko zenuke, Endika? Nik uste dut, doai nagusize lanerako gogu izan dela beti. Beti entrenetako gogotzu, inoz eskusabarik eta beti gustora. Debutako eguna astezina izan ohi da, eta gaur zurean, bereziki, aspeko pilotariz inguratuta, ez dakit arraro xamarra egingo zaizun? Pizkat bereziz, egun nahi jau izango neban debutezi, beti entrenamentuetan gua zegoten zen lagunekin, baina bueno, enazkefetan bape ikin ez ziren partidua egin izan. Gozatu gaurko eguna astezina izango eta ziurrendika. Eskerrik asko. Animo. 5 eta 3 aurretik dira gorriak, etenalditxo bat egingo dugu iragarkientzat. Amestutako bukaera izan zuen, helmugan saririk onenak zain zituela, familia, lagunak eta milaka zaletu. Nik oso argi dakat nor naizen eta nun nagoen. Herria bitan zatituko duen emakumearen ohean, hor txezau. Ez gara gure artean borrokan hasiko, ez da? 5 eta 3, beste tanto bat jokoan. Gernikako Santanabe pilotalekuko lehenbiziko partidan. Oso gogorra doan orgia oka. Elordik pixka bat ireki, bildu zabalak. Txokora bien tartera. Euk, esan dio hor. Muntoria zabalari eta urruti xamar baldimazegoen ere. Berek joan behar izan du eta jaso. Elordi, ederki joan da ba. Ederki joan da, baina erdira jodu gantxoa. Horretan txeda, espezialista. Bila joaten eta gurutzatzen. Bila oso ongi joan da. Baina gero gorputzaren mugimenduak ez ditu behar bezala bukatu eta hortxe uzue. Ia beso utxarekin jotakoa izan da gantxo hori. Eta gero zabalak doktore asko egin du jokaldian. 4 eta 5, 9 tanto besterik ez. Eta dagoeneko 280 pilotaka da. Eta 21 minutura oraindik ez dira iritsi. Sekulakoa pilotaka kopuru. Eta ipagarria jartzen ari diren borondatea eta egiten ari diren lana. Horatu Jaun Andreo gaur Endika Uriondoren debuta izango dugula. Entxeago elkarrizketatu duan Murugamendiarazek. Eredu zein izan duen galdetuta, bitxia da, normalean atzelariek beste atzelariren bat izaten dute eredu, baina ez, bakarra ipatu du, eta
aurrelaria. Aimar Olaitzola. Bestetik berriz, baiko pilotarekin egingo du debuta, dagoeneko kontratua sinatua du, eta dagoeneko baiko pilotako kidea da Uriondo, baina enpresa horretako pilotaririk gehienek atzo abiatutako grebak pare-parean harrapatu duenez, aspeko pilotariak izango dira jaialdi honetan gehienak 8-tik 6 haze tantoa egin duen Zabala. Ikusgarria ezkerrez eta ezker sotamanoz eta pixka bat saietxagotik ere asko sartzen da eta konfiantza ikaragarriarekin, baina orain honetan begira zer egin du. Oitik eman dio, besagain. Bai, besagain jo du. Begira, hortxe guzuen. Oso saietxetik, baina zen olako zartada eman dian. Buruz gain pasadio pilota, Elordi. Bosna. Sake hau izan da, 300. pilotaka da. Otxamar geratu zaio Toriari. Elordi. Atzera. Zabalak egin duen gauza bera egin nahi izan du. Iaian geratu da. Bolea luzea. Eutxi Oier. Gera batzuk hori izan ditu Elordi gurutzatzeko, eta ez du hoi bezala gurutzatu. Ezker gantxoz, ez da botera ere. Álvaro Untorian, 6 erditik, ongi. Eroritako pilota, urrundik joan behar Oierre, baina erki bazterretik bazterrera. Zabala. Joan da Oier. Nor lehertuko da lehenbizi. Norbait lehertuko dela, argi dago. Nor lehertuko da lehenbizi, nor amilduko da lehenbizi. Oso gogorra da partida. Oso gorra eta horrelako partida gogorretan gorriak ibiltzen zait ohituta daudela eta esango nuke gustora ere partida hartzen ari den itxurarekin. Azkenean urdinek batez ere Zabalak behar du pilota biziago bat, ez? Golpez eta usteko indarrean ari da, partida hasiera besterik ez da, baina errazaliteke momentu batean aspertzen hastea, ez? Hainbeste sartu, abiadura edo ritmo bizia jartzea eta hautsi ahalez izate horrek askotan desesperazioa ematen ditu pilotariak eta hau hasi besterik ez egin, baina orain arte iruditzen zait gorrien aldeko joera hartzen nahi dela. Batez ere Oier Etxebarria horrelako lanetan ohituta dago, halakoak izaten dira Oierren partida gehienak hautsi ez du egiten, baina eusten ohituta dago eta mutiko zaildua da oso. Hane, ez zaitut begibista, baina norbait baduzula uste dut ondoan, ala? Hemen daukagu Danel Elezkano. Danel, arratsaldeon, zer modu zaude? Bueno, ondo esan behar, ez? Jokatuteko goakin eta partidu bat ikin egin. Gaur Endikaren debuta izango da, eta Endikak esan digu ilusioz beteta dagoela, zurekin debuta egiteko. Bueno,
egi esan elkar ezagutzen gara, eta bueno, ia partidu on bat egiteko kapaz garen bidokbe. Gainera, gaurko partida ez, bihar eta etzi ere jokatuko duzu bihar txapelketakoa. Bueno, holan suertau da ez, horitxarrez erik ezin izango da egon. Ni programa dutan egoan lehenko partiduan, da bigarrena jokatu biakot, eta bueno, ia Joseri lagundu aldotxeten, eta partiduan batein ez. Indarrak ondo neurtu beharko dituzu, gaur bihar eta etzi jokatzeko ez da? Bueno, saiatuko naz alik eta ondoen jokatuten, eta alik eta ondoen errekuperetan partidura ez. Bueno, aspaldien hau jokatuta hola 3 egun jarraian, baina bueno, espero dut eskuek berrespetetea, eta ia kapaz nazen 3 jokatu, eta maila hon bat emoteko. Danel, eta jada buruz-buruko ere begiz jota izango duzu? Bueno, egia esan entrenamentu bat egin jot, oingo astean entrenamentu txiki bat egin jot eskuz banaka, baina bueno, gero 3 jokatuteko egia esan nahiko lasai izin zen, eta bueno, ia apurke indakogu, eta ia eskuz banakako partidu hortan, maila hon bat emoteko kapaz nazenez. Gaurko partidari dagokionez, ez da arraro xamarra baiko kantolatutako jaialdi batean hasteko pilotari ugari izatea? Bueno, arraroa da ez, baina badin ez duten ez ni erantzun hori eman bardotxuna, eta ni horrez nazartuko ez. Eskerrik asko, Daniel, eta zorte hon. Bale, Beno, baiko kantolatutako jaialdia dau, baina greba dela eta aspeko 6 pilotarirekin osatu dute jaialdia, baina aspekoek esan dute gaurko hau saldu espena izango dela, eta hemendik aurrera baiko kantolatutako jaialdietan luketela parte hartu nahi. Bihar eta etzi ere izango dira partidak Tolosan, biak ere, baina biak aspe kantolatuak dira, eta Bilbon berriz gaurtzen binakako finalerdia jokatzekoa, Ezkurdia eta Martija eta Agirre eta Albitxuren artekoa, eta Inigo Aiestaran lankidea bertara joana da, ustez ez da partidarik izango, batzuek Agirrek eta Albitxu besana baitute ez direla joango, gauzak konpontzen ez diren bitartean greban daude, eta baina Inigo Aiestaran handa, bikotea batek agertu beharra dauka, nahiz eta besteek esan ez direla joango, jakina jokatzeko prest daudenek agertu egin behar dute, eta gero epeleko enpresandikako epaile bakarrak aktan jaso beharko du hori, eta gero zer erabakitzen duten, edo zein den epaile bakar horren ebazpen 12. tantoko etenaldian joko dugu Bilbora, Inigo Aiestaren engana, eta ea zer dioskon. Bien tartera ederki, Jasoierrek bigarnean eramana izan da. Ederra. Zazpina. Aukera hona zuen, berak uste edo nahi baino atzerago, edo luzeago atera da pilota, hala ere nahiko izan da tantoa lortzeko. Gureski indarrean nahi zuen, ez du txokoan pausatu nahi izan, indarra eman dio pilotari, efekto eta guzti, baina segureski pixkat motzago nahi zuen. Eta hemen ikusten da bai, argi bigarren botean izan dela. Bolea loratua, atzelariaren zatobea zen hori. Eztu gurutzatu. Moztu elordik. Bana, Bina, Iruna, Bosna. Orain Zazpina. Boskarren berdinketa da. Eta artekariek egun gorri kantatzen segitzen dute. 8. pintzea Urdinek egin dute alere. Pilotariak nekatzen hasiak, hemendik aurrera segurena da
orain arte ikusi baino huts gehiago ikusiko ditugula. Eta horriz ere, Zabala jokoan sartzen denean, abiadura jartzen dio tantoari, erritmo aldatu, eta tantoa beraientzat. 400 pelotakadara hurbildu dira, 485 aramatzate, eta oraindik 31 minutu terdi besterik ez. Denbora horretarako sekulako pilotakada kopurua da, eta nekatzen hasiak dira pilotariak. Eta ez dakit, galdu gehiago egingo ote duten, baina atzelariei kentzea bintzat gero eta gehiago kostako zaie, eta aurrelariek erasorako aukera garbiagoak eta gehiago izango dituzten normalean. Txokora Zabalak. Jaso Elordi gordu aukera, eman egin dio berriz ere. Jaso Aitorrek. Zabala. Erki luzatutakoa. 9 eta 4 denetik, Jaso Ierrek. Bolea gaizki joa, baina tanto. Ez zuen Zabalean goxo usteko inolako asmorik hor Zabalak ematera joan da, baina gaizki jotakoa. Eskutik itzulka pirika irten zaio. Eta Elordik ez du zertxo egiteko aukerarik izan, hemen ikusiko duzu. Lehenbiziko urratsa Txokorantz egin du. Zabalera, hor, erki ikusi dugu, azmuturrekin jotako pilota izan dela. Eta Elordik lehenik Txokorantz abiatu eta gero. Señor Garaiz iritsi. Bai, nahi gabe izan da, baina aurretik lanak ongi egina zeuzkan Zabalak, eta horregatik lortu du tantoa. 400 pilotaka da, zenbaki biribila, 9 eta 7 doaz dela, Mikel. Bai, erritmo bizian ari direla adierazten du datu honek, ez, azken finean batez ere lehenengo bostantoak oso landuak izan dira, erritmo bizian pilotaka da asko jo dituzte denbora gutxian, eta azkeneko tanto hau egiteko ikusten da pilotaka da gutxiko behar dituztela, baina hasieratik ere esan dugu, materiala ere zela biziegia, eta material honekin bai Etxebarriak atzean, baita Untoriak ere pilota gutxi galtzen dute, pilota gutxi utzen dute aurrean rematatzeko, eta gero aurrelaria sartzen direnean, tantoa bukatzeko zailtasun handiagoak dituztela. Bosna egindako dituzte. Elordik eta Zabalak. Elordik galdu ere egin ditu batzuk, 3. Zabalak ez du, oraindik bat bera galdu. Azpiter ditik Untoria. Zabala. Indarrean. Baina erdira. Elios egindakoa. Elordi. Zazpitik Untoria. Eutsi. Elordi. Gantxoa, zoragarria. Ariatzeko aukerarik ere ez dio hemen Zabalari. 8 eta 9 Elordik. Esan dizugu moduan 6 ditu eginak. Sakez bat, boleaz bat, gantxoz bi, moztuta bat eta atzean bestea. Bai, aurreko gantxoetan esan dugu, gurutzatzea kostatzen ari zitzaiola, iruditzen zaita aurrekoetan indarre matera joan dela, eta indarre materakoan pixkat postura aldatu duela, ez? Eta honako honetan ikusten da, lasai abiatu dela aurreraka, markatzera besterik ez da joan,
eta naiz eta indar bizian ez jo pilota hori, angelu zuzen aurkitzen duzunean, tantoa erraz aurkitzen du mutikonek. Sake gurutzatua eta gaiztoa zijoan atzelariaren zat, baina bolea ederki erantzun dio Zabalak. Atzera Elordik, eutsi Jabik. Erraztasun harri eta naturaltasun harrigarria dauka Sotaman. Jokaldi horrek zailtasunik ez duela pentsarazten du. Bai, hase da. Eraman, gorputzari behartu ikaragarria eman dior. Eraman duen. Untoriak ere. Zer da, txaloak. Harrapatu du. Bai, kontrapauzoan harrapatu du eta iritsi eginda. Eta Oierrek ezin jaso pilota hori. Gaitzeko defentsa erakutsi dute Urdinek, pilota agitzaileak eraman dituzte. Zabalak sekulako alegina egin du txoko, Zabaleko pilota hau eramateko, begira hor, ze alegin egin behar izan duen, eta gero Zabalera abiatua zen Untoria, eta bere burua lurrera bota, eraman eta bai azkar asko zutitu ere. 10 eta 8 aurretik Gorriek eskatutako etenaldi bat egina dute, orain berriz Urdinak etorri dira atxeden setera, eta esertzera, ez zintzurra bustitzera bakarrik. 38 minutu oraintxe, 462 pilotaka da. Izerdi patxetan. Lau mutilak. Gernikan gaituzue, Santanape pilotalekuan. Eta atzelari bizkaitar baten debutak ekarri gaitu ona nagusiki. Endika Uriondo. Giza buruogako atzelari gaztea izango da gaur protagonista. Beste bizkaitar batekin jokatuko du Daniel Elezkanorekin. Zuizarreta 3. eta Ladis Galartzaren aurka. Zabalarentzat sakea. Arro. Ederki erantzun dio Etxeberriak. Goleaka da luzea. Terditik Alvaro. Jokoan efektu handiarekin utzia, jaso Aitorre. Oso, da. Bikaina izan da. Asko jokatzen ari da Zabala. 6 egindako ditu, eta oraindik alerik ez du galdu gainera. Lehen esan dut, aspertuko zela, baina ez da aspertzen ari, Gozatzen dabil. Bai. Eta raroa da, normalean jotzaileak laizter aspertzen direnak, aspertzen dira, batez ere gazteak direnean, baina ez, jokoan asko sartzen ari da Ibai Zabala, eta Javier Zabala, kasu honetan. Eta hemen ikusten da, sartu duen gantxonetan, baziruin ez dela sartuko, baina azkeneko unean, erabaki duen sartzea, eta denok ez ustean, harrapatu gaitu. Elordi atxeden gunera etorri denean. Guk denok harrapatu gaitu ustekabean, bai, aurrera ane. Atxeden gunera etorri denean ere, Alvaro Untoriari esan dio, Alvaro ez du hartu behar ditugu eta 12 goazen, leher eginda nago eta.
Elordi. Bila joan da, gantxoa, zuzenean zabalera joan zen Javi. Oierrek gehiegi errotu du, eta berdinketa asko izan dira. Bost hain justu ere, zazpina joan dira, baina orain nagusitzen ari dira, eta alde ederraren jabe egin dira gainera Errioxarrek. Bai, alaxe da, ez? Alde derra hartu dute, azken finean zabala asko sartzen da jokoan, eta sartzen denean erritmo aldatzen du. Elordi eta Etxebarriak bere ritmoa jartzen saiatzen dira, baina kostatzen ari zaie batez ere Elordiri dituen aukeretan tantoa bukatzea. Oso hurbil ditu aurkariak, eta horrelakoetan zaila da. Beno, lehen esan dizuegu Gernikan garela gaur, eta Gernikako jaialdia ematera zergatik etorri gara. Gizue gaur Bilbon jarrita zegoela eguneko jaialdi nagusia, gainera binakako txapelketa nagusiko finale aurreko bat jarrita zegoen, alde batetik Ezkurdia eta Martija, bestetik berriz Agirre eta Albitzu, baina baiko pilotako hainbat pilotari greban daude, eta finalerdi hori ez dirudi jokatuko denik. Dena den Inigo Aigestarren lankidea, antxe da, Bilboko Bizkaia pilotalekuan da, eta berari galdetuko diogu, zer gertatzen ari den. Arratsaldeon Inigo, zer berri? Arratsaldeon, tamalez, aurre ikuspen guztiak bete egin dira eta bikote bakarra etorri da ona Bizkaia pilotalekura. Hain zuzen ere, Joseba Ezkurdia eta Bikuña etorri dira, arratsaldeko 4:00 aldera, bertan gelditu dira Jantzi eta 5:00 gutxiagotan, Gorka Santos eta Irene Ortiz epaileak ondoan zituztela, kantxara bertara atera dira, eta hortxe amaitu da gaurko protokoloa. Epaileak txosten bat idatziko diote epaile bakarrari, Borja Osesi, eta azkeneko ohar ofiziala 6:30 alderako presti izango omen du, baina itxura guztien arabera 22 eta huts galdutzat emango diote partida Agirre eta Albizuri, eta beraz finalerako txartela eskuratuta daude Ezkurdia eta Markitza. Joseba Ezkurdia hementxe da, entrenamendu saioa egiteko aprobetxatu du Arbizutik ona egindako bidaia. Joseba, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, tristea gertatu den guztia. Bai, nik uste inorrek ez zuela nahi iristea puntu honta. Denak inakoela aste honetan zer, esperantza ez da, partidua jokatuko zela, ja, kantxatik kanpoa dauden gauza guzti galde batea utzi hitzaikien hasi, eta puntu batea, akordio batea iritsiko ziren esperantza ginen, ez da hola pasatu, eta penakin ez da azkenean, ez da egoera erraza izeten nahi inorrentzako, guri enpresak esan zion honea etorri beharra aukeula, azkenean gude bai enpresak inizketan nahi gara, akordi bat iristen, eta nik uste bideo dela, ez da hitzitea, personak olaxe ulertzen dira, hitz inez, da gu gaur honea tortzea tokatu zaigu, ez da egoerai politiena, hola semifinal batzutan, baina bueno, ez da. Eta bain, protozo batzu jotzera? Bai, hori da, atzo partidua jokatu ginen, eskubutatik ongi bukatu nuen, orduan aprobetxatu, viajea, pixkat frontoia tamaina hartzen dion, aste honetan indako entrenamentutan naiz, nahi bezala sentitu, orduan poliki-poliki urrungo asteako sensazio berreskuratzen ditun, da ongi iristegean. Eskerrik asko, Joseba Ezkurdia, hori etxek zuzenean Arbizorrak egindako hitzak, eta bitxikeria moduan esan dezagun, ikusle batzuk etorri direla, ez dira, astean zehar nonbait gertatzen ari den guztiaz enteratu, eta batzu Barcelonatik, Segoviatik, baita Iruñatik eta Bilbotik ere, 12 lagun etorri dira, eta azkenean argazki batzuk atera, eta Joseba Ezkurdiaren entrenamendu labur hori ikustearekin konformatu behar izan dute. Besterik ez, Xavier, hau da guztia Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Kondairak dio, hau Betelutik azpeitia zijoan bidezarra da, eta hemen, San Ignacio Loiolako aixai omen zen. Adiós, por de esto, sacan San Ignacio. Bai.
Bearen berririk ez izateak arritzen hau. Batzutan zoratu egiten naiz oraingo moduan. Donna. Gernikako Santanabe pilotalekuan 13 aurretik dira. Zabala eta Untoria, Elordi eta Oier Etxebarriaren aurka. Apustuek gorrien aldeko joera arina erakutsi dute hasieratik, baina une honetan bostanturen alde erraren jabe dira. Urdinak eta partida nola doan ikusita, gainera aldea oraindik ere garrantzitsuagoa dela uste dut. Bostanturena beti izaten da aldea handia 13, baina hemen bueltak eta ez dira beste zenbait partidatan bezain erraz gertatuko, horrelako partidetan normalean zailagoa izaten da. Bai, tanto bat egitea azkena asko gostatzen delako, eta ikusten da tanto bolada edo hilara handia egiteko ez dela sake errestoan egiten, baizik eta pilotak adazko jo behar direla. Zabala zuru handia zegoen, baina ez da sartu. Elordiren bolea, takatekoa, Aitor, Keinu, atzera Oierrek. Zabala bera boleaz, Untoriak Zabala zaintzen segitzen du. Javik hori ere jaso, Elordi. Zabaleratzen saiatu da hor. Gantxoa, ongi Untoria. Eta tantoa Urdin gainera oso aurrean geratzegoen hor. Aitor, Elordi eta Untoria giotako pilotaka da gartu duen efektuarekin salduta geratu da guztiz. Eta Oierrek ere erreakzionatzeko denborarik ez du izan. Gainera lan asko eginda daude dagoeneko laurak. Eta Oier Etxebarria ere ja horrelako pilota batean erreakzionatzeko moduan ez dago begira. Non zegoen hor Elordi. Eta hor Untoriak nahita emango zion efektua, Begira. Bai. Nik uste nahita emandako efektua izan dela, eta horrek erabalekuzkanpo utzi du Elordi, eta tantoa Urdin. Bueno, lehentxeago entzun duzu, Iñigo Aiestaranek Bilboko Bizkaia pilotalekutik zer kontatu digun, alde batetik esan digu, pilotazale batzuk dozenaren bat edo agertu egin direla, eta gainera sekulako kilometro saila eginda. Batzuk Bartzelonatik, besteak Segoviatik. Lehentxeago ikusi dut Twitterren mezu bat, Jose Antonio Lobato izeneko batena, eta hau dirudienez Zamorakoa da, eta telebista piztu duenean harritu eginda, eta jartzen du, zuzenean itzuliko du, aldudan moduan, nola arraio binakako finalerdi bat jokoan izanik beste jaialdi bat eman. Telebistako eskubideengatik edo dena delakoagatik izango dira, baina ez da ulertzen. Eta jakina nola ulertuko du Trumoi honen berri espaldima du, eta Segovian eta Bartzelonan eta Zamoran egunkarietako azaletan ez da agertuko noski greba honen berri, eta ez dute jarraitu, eta batzuk kilometro asko egin eta Bizkaia pilotalekura joan egin dira, eta ara zer gertatu zaio. Horrelakoetan pilota mintzen da, eta horregatik denok espero dugu pilotaren osasuna mantentzeko eta hobetzeko lehen elkar ulertzea. Joseba Ezurdiak ongi esan du, Personak hitz egiten ulertzen dute elkar, negoziaketa batetan sartuta daude bai enpresa eta pilotariak. Aspen bertan ere, bai? Aspen bertan ere, eta azkenan negoziaketa batetan, empatia behar da, hurbiltasuna, hitz egitea, intentziona, eta espero dugu, azkenetan konpontzen duten. Beharrezkoa baita, azteak pasa ala, ez da bakarrik egoera larritzen, baizik eta pilotaren osasuna larritzen dela, eta hori baik eskatzen nagoela niri bintzat. Bai hori, egoera oso kezkagarria da.
ematen diren mezu guztiak, mezu negatiboak dira aspaldi honetan, eta horrek ondorioak ditu, eta pilotari bestela ere giroa hain iluna eta itxa den garaiontan, pilotari inguru guztia ilundu egiten dio, eta egoera zezena adarretik lotu eta konponbidean jarri beharrekoa da. Eta aste honetan ez da konponbiderik izan, datorren astea laburragoa da gainera, lan astea, hegoaldea mintzat astelehena jaieguna izango da, baina borondatea izan ezkero, denbora badago, eta orain arte egin ez dituzten urratsak, datozen egunetan egiten dituzten, eta konponbidean jartzen duten auzi larri hori. Eta beste alde batetik, Inigo Aiestaranek kontatu digu finalerdirik ez dela izan, bikote bakarra agertu delako, eta Ezkurdiarekin batera Martija zen agertu beharrekoa, baina Martija ere ez da joan, eta haren lekuan Bikuña joan da, zergatik, Julen Martija etxean dagoelako, isolamenduan dagoelako, COVID-19 positibo eman da. Eta horrek zer esan nahi du, Julen Martijari ere gauzak erabat korapilatu zaizkiola. Izan ere, finala bihar 8 da, bihar 8 izango da, eta atzeratzeko aukerarik ez du ematen inola ere dagoenik, eta 10 eguneko itxialdia behar baldimadu, nik uste oso zaila izango duela Julen Martijak final hori jokatu ahal izatea, eta horren egoera horretan zer gertatuko litzateke, araudiak oso garbi jartzen du. Beste kontua da, araudia logikoa iruditzea. Hori oso bestelako kontua da, baina araudiak oso garbi jartzen du. Final erdietako ligaxka jokatutako beste pilotari bat, beste atzelari bat izan beharko luke, eta enpresa berekoa. Eta horrek izen deiturak ditu, Jose Javier Zabaleta. Beraz, Julen Martijak osatzeko denborarik ez baldin badu, datorren igandean Bilboko Bizkaia pilotalekuan Binakako txapelketa nagusiaren finala, alde batetik Aimar Olaitzolak eta Mikel Urrutiko etxeak jokatuko dute, eta bestetik Ezkurdiak eta Zabaletak, baldin eta Julen Martija osatzen ez baldin bada. Hane, norbait baduzu ondoan, ezta? Bai, alaxe da. Unai Iglesias daukate alboan, Unai Leibarra elkarteko arduraduna izandakoa da, eta ondo ezagutzen duzu Endika, ez da? Bai, ni baiko nazi aurretik Leibarra pelota elkartean ibilitakoa, eta Endika Uriondo, eta pelota elkartean ibilitako pelotari bat, eta umetatik ezagutzen dutena da, bai. Eta ze ezaugarri azpimarratuko zenituzke nolakoa da Endika? Oso langila da, golpe handikoa, nik uste azkenik urteetan eta asko jarri da, baina, nik guztot eskumaz eta golpe handiko pelotari da, eta nik uste pizkanaka jarriko dala, ez. Berarentzat ere, itxaronaldia, apiriletan zen debutatzekoa gaur arte luze xamarra egin zaio. Luze xamarra egin zaio, apirilean fetxa jarrita geneukan, eta, bata gaitik ez bada besta gaitik, gaur fetxa jarri dugu, eta, jarraitzaile asko torri da, eta nahiko posik ikusten da, bai. Gaur hemen ditugu Lea Ibarra elkarteko aurrak ere, eta eurentzat ere garrantzitsua da beste referente bat izatea. Bai, guretzako oso importante da, inguruen Aretxabaleta, Irusta, Uriondo, eta badeko Sorgoi goian ibilitako pelotariak, eta umuentzako oso garrantzitsua da hori. Eskerrik asko, Unai. Eskerrik asko zueri, bai. Unai Iglesias, baiko pilotako zuzendari komertziala. Eta errotik pilotazalea, eta baiara honetako eskupilotaren egoeraren ezagutzaile handia. Lanean aritutakoa baita, hemengo gaztetxoekin, aurreta gaztetxoekin. Endika Uriondo ere ondo ezagutzen du. Ea bada gaur ere doainak eta jokoa erakusteko aukera izaten du. Elordi orain hil edo bizi ikusten dut. Piskat, negatuta, utxututa. Partiden hasieran, sartu ditu tanto batzuk, 7 ditu egindako, eta gehienak partidaren lehenengo zatian eginak, baina partida errutik baina aurrerago asko kostatzen ari zaio gurutzatzea.
Papera joan zaio erremate hori. Eta horrelakoetan normalean 18. tantoa gain gainean izanik jarraitu egiten dute. Baina orain honetan zuzenean atxeden setera etorri dira pilotariak. 17 eta 10 doazela ere. 6 egindako ditu Zabalak, bat bera galdu gabe, Elordi berri 7 egindako, baina 5 galdu ditu. Azken biak ere maila bitarra galduak izan baitira. Eta atzeko kuadroetan berriz Etxebarriak egindakorik ez du, galdutakoak 5, ez daukaltzailea, baina jakina partida gain beste luzatzen direnean tantoek nolabait bukatu behar izaten dute. Eta Untoriak egindako bat du, galdutakoak 3. Zabalaren sakea. Eroritako pilota, ongi egia. Gantxoa, kanpora joan zaio Zabalari, hause Logroñoarrak galdu duen lehenbiziko pilota. Zulua bazegoen, ez du txapatik oso gertu joan, jarri frontix erdian ez, baina txapatik metro batera jodu pilota hori, eta ez du nahi bezala markatu eta dira. Frontixaren, erdian, txapatik metro batera, eta pilota gehiagirek da. Aukero nazuen. Eta arte bere izaten ari da protagonista nagusia, ez? Untoriare partia oso serioa eta sendo egiten ari da, baina berak jartzen du erritmoa bikotean, eta bere izaten ari da protagonista. Gantxoa. Golea, iritsi eginda Elordi. Oierrek ezkerrez eraman du, kantxa erdi Zabalerako egon arren. Elordiren gantxoa, ongi bihurritua, Jaso Zabalak. Bolea aztakatekoa eman dio hori ere, Jaso. Untoriak zenolako baliabideak defentsan. Naita Zabaleratutako pilota izan da hori, botez eraman Zabalak. Oier... Laster ordu bete partidak. Gantxoa zoragarria. Aparta, oraintxe ordu bete partidak 648 pilotaka da. Noizik eta behin gertatzen da, ordu betean 600 pilotaka da joak izatea, baina oso noizik eta behin, da gaur 648. Lehen bitantoetan ja 105 zeramatzaten. Hasieratik oso partida borrokatua, lehiatua, gorra eta luzea. Tanto bakoitza borrokatua eta luzea. Eta ordu bete lanean daramatela, pilotaka da asko, eta oraindik gainera, ez da zenbat gehiago jo beharko dituzten. Elordi hor boda batean ikusi dugu, ia pixka bat ernegatuta, zirtedo zart hasia zela iruditu zai, baina orain berriz ere fin diardu. Ordu aukera. Oso, noraino joan den, noraino joan den, gainera pilota horrek zailtasun izugarria du, goitik dator, inolako indarrik gabe, eta ez da bateri erraza eskuan ongi sartzea, baina erraz manejatzen du gantxoa mutikonek. Hau ikusi eta ikasi beharrekoa da, edo zein pilotari gazte, begira, nola joan den, eta noraino joan den bila. Eta bai, pilotak berak ez zuen batere laguntzen, oso aurrean zen,
baina pilotak berak ez zuen bat ere laguntzen, hain dilindan, hain indarri gabe erortzen ari den pilotak ez du bat ere laguntzen, eskuan sartzeko garaian beste zailtasun erantsi bat izaten du, baina primeran bihurritu du. Eta oraindik ez dut partida utxia ikusten. Sakea Zabalera, ongi erantzun dio Álvaro. Olea bihurria, Oier. Ia boterik ez du egin pilota horrek, baina jaso hori. Moztu. Erki. Elordi. Eta Zabalaren ezkerka dau txapara. 14 eta 17. Eta orain eusteak asko balio du gorrientzat. Bai, asko balio du. Argi dagoena da, hauek bukatu hartu ez dutela txiko. Eta gainera azkeneko tanto hauetan urdinei transmititu dieten mezua ere, horixe da. Gu hemen gaudek, lanerako gaudek, eta zuei oraindik ere asko falta zaizue 22-ako. Horixe da. Eta gainera 4 eta gutxiko partzial lortu dute, eta pilotaka da gutxitan. Hori irabazteien doan honentzat, beste seinale txar bat da. Tantoak egiteko lan asko egin behar dute, eta aurkariak 4-5 tanto jarraian lortzen baditu bide azkarretik, zalantzak sortzen izkizu. Este gancho eder bat, eta hau ere tanto. Kontrakantxak ez du Zabalera hundirik. Lagu bat metro. Lauterdi. Bai, hemen gantxoa ongi gurutzatzen baduzu eta markatzen baduzu sekulako mina egin aldezakezu. Eta horretan ari da orain Elordi. Beste gantxo zoragarri. Eta orain denbora gutxien tanto sorta. Mira, 10 egindako baditu, jada. Eta dagoeneko Elordiren datuak hobeak dira Zabalarenak baino. Azkenean egindakoen eta galdutekoen arteko kopuru horrek balio izaten du. Eta une honetan Elordik eginak 10 ditu, galduak 5, alegia 5 alde. Eta Zabalak berriz 6 egindakorekin jarraitzen du, aspaldian tantorik ez du egin, eta orain galdu duen honekin 3 galdutako ditu, beraz, 3 alde. Partida berdintzeko aukera, Elordik eta Etxebarriak. Zenbat kospazaien urdinei tarte irekitzea, eta ze denbora gutxian berdin duten markagailua. Berdin dute bai, 17 Jaun Andreok. Elordik ez du Zabalera ateratako lehenbiziko sakea hau izan, aurrekoei ongi erantzun die Untoriak, baina sakatzaile trebea da Elordi, eta horrela nahastea oso komenigarria da. Untoriak aurrekoei ondo erantzun die, baina askotan kostatzen zaio hor, eta berriz ere saiatu behar du horretan. 17 Jaun Andreok. 7 joan dira, bana, bina, iruna, bosna eta 7, gero alde handiarekin aurretik izan dira, 6 tanturen aldea ere izan dute. Baita 7 ere, 17 eta 10. Eta orain 7 tanto segidan, korrien. Etxebarria.
Jaso. Mentoriak, golea eta laguna Elordi. Sokora. Zazpiun eta 13 pilotak. Jokatzen saiatu da horren ordi Zabalera erkin duitzen ari da. Lehertu behar du bakarren batek. Gantxo erdi-erdira. Atzera Zabala. Aukera oso mozmotzen zoragarri bukatu dugu. Hemezortzi eta hemezazpi Jon Ordozgoiti galdezka dugu zergatik jokatu beharko lukeen Zabaletak datorren igandean finala Martijak ezin badu eta ez gaur bezala Bikuñak. Bueno, azkenean Bikuñak ez du jokatu, partidarik izan ez delako, baina, araudiak dioena, bere alaxe, hemen txaukagu araudia, eta bere alaxe irakurriko dizuegu finaleko ordezkapenei buruz araudiak zer dioen, baina aurrez eten alditxo bat egin beharra daukagu irakarkentzat. Hori bai egiten duzuela ondo emakumeek. Zuek ez daukazuen lotxarik, alde mendiko intxe bertan. Norbaite jarri beharko dizkizu zuri muga. Zuk ipiniko dizkizu muga niri. Ziklismoan ohorezko lekua duen lasterketa. Italiako Giroa, zuzenean, arratsaldero, ETV baten. EITB-ren 3 ekoizpen. Oskar sarietara bidean. EITB, zinemarekin bat. Gernikako jaialdia ematen ari gara Santanape pilotalekutik, lehenbiziko partida oso gogorra doa. 722 pilotaka da, eta oraindik 18 eta 17. Bueno, Jon Ordozgoitik galdetu digunari erantzunez, eta askok izango zuen zalantza pentsatzen dut gainera. Begira, finala geratzen zaio, biharko finalerdia ere geratzen da, bihar Tolosako Beotibar pilotalekuan azken finalerdia jokatuko dute. Aimar Olaitzolak eta Urrutiko Etxeak alde batetik, Elezkanok Jakaren ordezko lanetan eta Zabaletak bestetik, baina horre dena erabaki beharrekoa erabakita dago. Gaur Agirre eta Albitxu agertu ez direnez, finala jokatuko duten bikoteak, Aimar eta Urrutiko Etxea batetik, eta Ezkurdia eta Martija lirateke bestetik. Baina Martija COVID-19 positibo eman da,
etxean dago bakarturik. Eta finala atzeratzeko aukerarik ez omen dago. Zer dio 2020 garren urteko Pinakako txapelketa nagusiaren araudiak finaleko ordezkapenez? Begira. Araudiaren 1.3.3 atal horretan hauxe ageri da. A. 2020ko Pinakako txapelketan parte hartu duen pilotari bat izan behar da, non bajan dagoen pilotariaren enpresa berdinekoa izan behar den. Dagoen bezalaxe irakurtzen ari naiz hitzez. Hori dio A atalean, A puntuan. B puntuan berriz beste hau. Final erdietako ligako sailkapenetik aterako da ordezkaria. Finalerako sailkatu ez den posizio hoberenaren baitan. Alegia, final erdietan jokatutakoa behar du. Enpresa horrek bikote bakarra sartu izan balu, noski hori ezinezkoa litzateke, baina kasu honetan beste bikote bat sartu du aspek, eta beraz hemen argi jartzen duenez, final erdietako ligaskako sailkapenetik aterako da ordezkaria. Finalerako sailkatu ez den posizio hoberenaren baitan. Finalerako enpresa horretan, aspe enpresan, urrengo bikotea zein da? Injustu ere, Jakak eta Zabaletako osatzen dutena. Eta bikote horretako atzelaria zein da? Jose Javier Zabaleta. Beraz, ez Bikuña, ez Galartza, ez Tolosa, ez beste inor. Araudiak oso argi jartzen du, ordezkoa Jose Javier Zabaleta izango dela, izan beharko lukeela. Logikoa den edo ez den, hori oso eztabaidagarria da noski, bakoitzak bere iritzia izango du, baina Araudiak oso argi jartzen du. Bai, oso argi jartzen du, eta gero ikusi beharko dare, lehenik eta behin Martija osatzen den, segurazki aspek atzerapena eskatuko duela, ez dugu uste emango dutenik, baina, agian gertariteke atzerapena ematea, eta ez badute ematen, Zabaleta jokatuko duela pentsatzen dugu, bai. Araudiak hori esaten baitu. Datari dagokionez, Araudian jartzen du finala apirilaren 5ean jokatuko. Noski, artean zer gertatu den ongi dakizue denok. Eta ondoren jarritako data berriz, urriaren 18 da. Eta atzerapena eskatzea Martijaren aldetik, atzerapena eskatzea litzateke normalena, baina gero epaile bakar horrek erabaki beharko du atzerapen hori aintzat hartzen duen edo ez. Aintzat hartuko balu, astebete atzeratzeko aukera emango baliete, Martijak nik pentsatzen dut, lukela jokatzeko eragozpenik izango, gainera dakigunez ez du inolako sintomarik. Seinale hori, asintomatikoa da, eta etxean behintzat entrenatzeko, eta bere kasa lantxoren batzuk egin izango lituzkela pentsatzen dut. Baina gaur 8 jokatzeko moduan izango hotelitzateke, utziko hoteliokete protokoloaren baitan, ez da biko dizailagoa ikusten dut. Beraz, alde horretatik dena airean, baina datorren igandean jokatu behar baliz, derrigorrez, eta protokoloek, osasun protokoloek utziko espaliote, Zabaleta izango litzateke ordezkoa. Eta bitartean hemen Xabier harrigarria gertatu dena, 17 eta 10 urdinak irabazten. 17 eta 10 eta 13 eta 8 esan dugu horrelako partidetan. Bai. Ez dira oso ohikoak izaten bueltak, buelta ikaragarria gertatzen ari da. 13 eta 8 postanturen aldea zeramaten eta alde ikaragarria zela zirudien, 17 eta 10 ere aurretik joan dira. Errioxarrak eta zer da, eta 10etik 21 batera etorri dira zuzenean Elordi eta Etxebarria. Buelta harrigarria ikusten ari gara. Eta 17 eta 10 zijoa zenean, atxeen aldi askatu dute gorriek. Egia. Esan dugu, arraroa da, 18 minutu egonda, eta antxe aldatu da partida. Zenolako gauzak. Zabalean da, Untoria eraman, txokora
Elordik, Jaso, Zabalak, entzun hau. 800 pilotaka da. Ordu bete, 16 minutu eta 36 segunduan jo dituzte. Bolea, Zabalak. Leherrein da daude. Baina hor, eusten diote, alduten moduan. Eutsi, Oierrek. Ona genua. Boreaz, Jaso, Arratierrak. Hala, moguzko deja da. Hori ez da iritsi, hortxe bukatu da partida. Ordu bete eta 17 minutu terdi iraundu. 800 eta 18 pilotaka da jo dituzte. Asko izan dira. Lan ikaragarria egin dute, eta, bueno, lehen da biziko tantotik ikusi dugu, partida oso gogorra izan zitekeela. Lehen tantoan 18 jo dituzte, bigarrenean beste 40 ez da gizen bat, ja, lehen biziko tantoetatik izan da oso partida gogorra, eta azkenera arte, baina tartean zer nolako buelta izan dugun. 17 eta 10 urdinak aurretik, eta 10etik 22 joan dira zuzenean, lan askorekin noski, baina markagailuari dagokionez zuzenean 12 tanto jarraian eginik, Aitor Elordi eta Oier Etxebarria. Eta oraintxe kantxaratu da gaurko protagonista nagusia, Endika Uriondo. Lea Ibarreko pilota eskolako aurrek egindako korridorearen erditik pasatu da. Endika txalo zaparra da galanta jo diote. Hemen txeduzue debutaria. Gaur jokatuko du profesionaletan lehen da biziko partida. Aurreko kuadroetan Daniel Elezkano izango du laguntzaile, eta aurkariak berriz Iraitz Zubizarreta, Ataundarra eta Ladis Galartza Baraibertarra, eta oso partida interesgarria, Mikel. Bai, oso partida interesgarria, partida ona espero dugu, bi aurrelari oso ausartak, efektuekin Jesukriston abidia dutenak, eta ikusi beharko da zein den debutariaren maila. Hortxe duzue Endika Uriondo, aurretik aldagela inguru horretan. Aldageletako ate inguru horretan zebilela, eta protagonistaren bat badu Anek, aurrera. Azten olako partida, 17 eta 10 atzetik joan zarete, eta 22 eta 17 irabazi duzu, zorionak. Eskerrik asko. Bai, izan partido gorra, ez? Hasieran danok hasi ritmo oso ondizien, eta tantuko oso luzio jundia. Gero hori gaitxipetu pelota bizkat kastatu indizela, eta bai eurek eta bai guri goizak ostatzakun tanto itxie, zulu topazie katxa basalako, eta eurek izan takada bate josku 17 eta 10 arte, eta guk lanien jarraitzugu, eta buelti etorreaku, eta egizan indako partiduakin gustura. 17 eta 10 joan zaretenean, atxedena eskatzeko eta antzineten, eta hortxe aldatu da partida? Bai, ni pentsetu jokuen gehitza sartzen hasina zela, bizkat erritmu gehi apurtzen aban, eta ni pentsetu ondo urte ostela, ez? Gero IRP izan oso ondo lagundu oste, partidu tanto oso gogorraetan utzi indau, eta gero hor lau inguruen eukida beni peloti bastartu dau, eta ni pentsetu pareja politxio gule, eta espaldi zene partidu batzu pega dute goizen, eta ondo torreako izan partidu irabaztia. Horrelakoetan nondik ateratzen dira indarrak, Aitor? Bueno, ez da erraza, ez? Ezkenin mentalmente gogorra izen, eta noberangan sinistu, aukerak gauzela pentsau, eta aurrera jarraizu, eta izan batuten urtetzen da, eta beste batuten ez da. Da gaur zorionez urten da. Orain Endika Uriondo ikusiko dugu, orain bertan egingo du debuta, aholkurik eman aldiozue aldagelan? Bueno, aholkue, azkenien berantzako eguna ondizia da, ez? Nipe laguneot, eta ia partidu
gaurko partidua, disfrutatzeko partidua dela, ontsa gaur hasten dela bere etapi, eta gaur jente asko etorri da, lagunek eta bai, eta ia partidu bat urtetzen daben eta gozatzen daben partidu da. Eskerrik asko Aitor eta hartu atxeden, merezita duzu eta. Bale, eskerrik asko. Bai, horixe, merezia dute atxedena, dutxa, afaria eta soldata. Elordi azkenean 12 egindako izan ditu. Asko dira, galdutakoak 5. Zabalak berriz, 6 egin eta 3 galdu, noiztik ez du tantorik egin. Errioxarrak, sakez bat egin du Elordik, Airez 8, Zabalak 4. Zirriztaz egindako tanto bana izan dute. Atzean 2 egin ditu Elordik, 1 Zabalak. Oier Etxebarriak eginda horik ez du izan, 5 galdutako izan ditu. Untoriak egindako 1 izan du, azkenean 7 galdutako. 818 pilotaka da, gehien Elordik, 224 bat gutxiago Zabalak. Atzelariek, Oierrek 176, Untoriak 174. Ordu bete eta 17 minutu terdiko iraupena izan du partida honek. Eta tarteka gertatzen dira, Mikel. Tarteka gertatzen dira, baina hainbesteko bueltak oso gutxitan. Bai, oso gutxitan, eta gainera ikusi duguna 17 eta 10 arte ikusi duguna kontutan hartuta, are gutxiago, ez? Tanto bat egitea asko gostatzen zen, hor atsedenaldi taktiko bat hartu dute, pilota aldatu dute, Elordi gehiago asmatzen hasi da, eta esan dezakegu oso azkar partida irauli dutela. 22 eta 17 irabazi dute, 10etik 22rako tantoak bata bestearen gibeletik eginik, eta besterik gabe gaurko partida nagusiari begira jarriko gara, eta partida nagusia debutariari dagokio. Endika Uriondok jokatuko du gaur profesionaletan estreinako partida, eta estelar dotorea dauka gainera gozatzekoa, ustez bederen, gero beti ez da gozatzen debutetan, baina ustez bederen gozatzeko partida dauka. Daniel Elezkanorekin jokatuko du berak, aurkariak Zubizarreta 3. eta Ladis Galartza izango dituzte. Eten alditxo baten ondoren ikusi ahal izango duzu partida hori. Herrialde guztietan tokionak badira, baina bihotzak zioen. Euskal Herria. Iparragirre. Berreun urte. Bimendez gogoratuak. Urretxutik mundura, oholtzan, gaur gauean, ETV baten. Kostatu asko. Amestutako bukaera izan zuen. Helmugan, saririk onenak zaintzituela. Familia, lagunak eta milaka zaletu.
Zientzia bada gai bat, egunero etengabe hitz berriak sortzen direnak. Ez bakarrik euskaraz. Hizkuntza guztietan zergatik. Berrikuntzak dauden heinean hitz berriak sortzen dira. Euskeratu egin behar ditugu eta gainera naturaltasunez erabili. Gernikan, bakearen hirian, Santanape pilotalekuan egingo du profesionaletan debuta Endika Uriondok. Elezkanok eta Uriondok jokatuko dute gorriz, Zuizarreta hirugarrenak eta Ladis Galartzak urdinez. Zuizarreta ere debutatu berria da. Eta hemen dituzue, Baikoko debutariaren datuak. Izaguruagarra, 23 urte ditu, metro bat eta 86 zentimetro, 84 kilo pilotarako gorputz egokia benetan. Eta, bueno, aurrelaria ere aparta du boleiarekin eta asko laguntzen duena. Bai, eta esperientzia handikoa, asko lagunduko dio hasiera batez ere, Uriondo azkenen atzelari bezala, bueno, bi esku solte ditu, eskubiarekin batez ere erraz atzeratzen du pilota eta ikasi beharko duena profesionaletan izango da batzelari jotzaile asko bezala, pilota asko berdean jartzen, esperientzia hartzen eta pixkate profesional mailari bere toki hartzen, ez? Baina, bueno, pilotari atzelari ona dirudi, hemen bere bilbide osoan berarekin egon direnak esperantza asko dituzte berangan jarrita. Eta gaur partida interesgarria, batez ere aurrelariak ere oso ausartak direlako eta efektuekin oso abilak direnez, iruditzen zaita aurren espektakuloa emango dutela. Eta gero bi atzelariak esan genezake, parte batetan antzekoak direla. Aukera dutenean, pilota erraz luzatzen dakitela bai Galartzak eta baita Uriondok ere. Beno, Bartzelonan, Segovian eta Zamoran ez dira nonbait eskupilotan gertatzen ari denaren jakitun, baina hemen hau da mezu oldea, hau, batetik eta bestetik. Azkenengoa galdera bada, Anoetatik Angel Marik, 22 eta huts hori ilegala omenduk, errekurritu edo zerbait egingo aldute? Ez dakigu, gaur ez dira agertu, esan azuten ez zirela agertuko. Agirre eta Albizu ez dira joan Bilboko finalerdira, beraz 22 eta huts garaipena Ezkurdia Martija bikotearen zat, eta honen bestez finalerako sailkapena. Baina, Baiko pilotako greba komiteak eta ELA sindikatuak esan azuten ez dutela inola ere onartuko partida hori galdutzat ematea,
grebalariak ezin direla ordeztu eta hori greba eskubidearen kontrakoa dela, eta ez dakigu erabaki hori Epelen epaile bakarraren eta Epelen epaile bakarrak ere oraindik ez dakit ezer esan duen. Inigo Aiestaranek esan digu, gaur Bilboko Bizkaia pilotalekura joan diren epaileek aktan jaso dutela, bikote bat agertu da, beste bikotea ez da agertu. Hori, informazio hori emango diote epaile bakarrari, eta dirudienez Epelek 22 eta hutseko emaitza emateko asmoa du, baina oraindik ez dakigu hori izango ote den. Eta hori erabakiko balute, greba komiteak eta sindikatuak zer esango luketen ere, edo errekurrituko ote luketen ere, ez dakigu. Beraz, zalantza asko ditugu airean, baina gaur hona ekarri gaituena Uriondoren debuta da, eta sar gaitezen gau ere partida honetan. Lehenbiziko sakea Tanel Elezkanorentzat. Gozatzen hasi da, Uriondo. Eta Galartza ere. Lokora Elezkanok. Dirua pare-parean. Bai, partida irekia baita, azkenan Elezkanok ematen dio bikoteari enpake handia, Elezkanok binango txapelduna da, lehenengo mailako pilotaria, eta aurrean diferentziak markatu ditzazke, baina horren Zubizarretak jokatu dituen partida guztiak ongi jokatu ditu, Ladiz Galartza ere pilotari jotzailea da, eta partida zirekia. Garaibartarrak galdua izan da. Lehenbiziko pilota hori, lehenbiziko tantoa erabaki duen pilota. Aurreko partidan alderatuz ikusten da pilota biziagoak, mailako pilotak, eta ritmoa biziagoa. Tanel Elezkano. Uriondo. Eta Ladisek berriz ere pilota oso garbia galdu. Ez da ongi hasi Garaibartarra. Oraintxe arte afizionatuetan aritutako bi piloterik gaur. Elkarren aurka. Batetik Uriondo. Bestetik Zubizarreta, honek ere oso denbora gutxi dara profesionaletan. Irai Zubizarreta, lehendabiziko urratsak herrian egin zituen Iraitzek, baina aspaldi duela 12 urte edo pasatu zen Lazkaoko labkera, beste zenbait pilotarirekin batera, Beñat Garmendia esate baterako, Asier Mintegirekin entrenatzen aritu dira. Hainbat urtez, Garmendia, Irai Zubizarreta, eta orain Iraitzen naia gazteagoa Beñat ere hor dabil, Iker Irribarriaren naia gazteagoa Eki ere bai, eta eskerrak jende horrek lanean jarraitzen duen, Mikel. Bai, eskerrak, beharrezoak baitira. Bikote, eta esan beharrago aurten Lezamako torneoan Zubizarreta eta Uriondo elkarrekin aritu zirela eta irabazi egin zutela 22 eta 11 mendean hartu zituzten Etxebarria eta Arrese. Hor kontrain, jokatuko dute. Eta ez izkio uste du gauzak erraz jarriko bateko esteari. Ikusten da hasieran Uriondok Uriondo mutiko indartsua dela.
eta batez ere pilota eskutik bizi ateratzen zaiola, eskuina martxan jartzen duenean pilota bizi ateratzen zaio. Eta hauek txapelketa askotan egin dute topo, batzuetan ezaman elkarrekin jokatu eta irabazi, elkarren kontra ere partida asko dituzte jokatuak. Ondo ezagutzen dute elkar. Eta Zuizarretak bere joko eta emaitza bolada onari jarraipena eman nahiko dio Uriondok berriz debutean irabazi. Atzera Ladisek, pilotaka da ederra. Eutxi hendika. Kantxoa. Ladis. Erra ezkerkada. Txokora, Zuizarretak. Gero ezkerrez. Erra. Jokaldi ikuskarria egin du. Txokoan asko behartu du Danel. Eta gero zer nolako egokitasuna eta trebezia. Bai, horrelako jokaldietan nahiko antzekoak dira aurrelariak, Txokoan ederki utzi dio, hemen Elezkano saiatu da efektua eman ez hor Fonti xaukitu bezain laster pilota erori zedin, baina ez da erori, eta Zuizarreta prest zegoen, eta ezkerrez aurreko astetan ikusi du bezala, hor Frontixetik gertu dagoenean, errekurso eta baliabide handiak ditu. Piña. Elezkan hori txapara joan zaio. Sakeari bolea zerantzun nahi izan dio askotan egiten duen moduan. Haindu bolea teknikoa eta konfiantza handikoa. Ez dio bat ere beldurrik horrelako pilotetara sartzeari. Baina txapa oskalanta atera du horrek. Orain honetan berriz Zabaleko pilota hori ezin izan du bildu. Hori ere txapara joan zaio Daneli. Bi eta huts irabazten hasi dira gorriak Ladis Galartzaren hasiera kaskarragatik. Bi pilota galdu ditu Ladisek. Biak ere garbi xamarrak, bigarna bereziki. Baina orain lau tanto segidan egin dituzte Zuizarretak eta Galartzak. Eramateko pilota zen hau. Joan oso gurutzatuta eta antxe zegoen Danel, baina ez dira partidak ez du ritmo ondirik hartu. Zuizarreta zeinen aherti mugitzen ari den. Me abro un poco más, Danel, luze. Eutxi Uriondo. Adisen ezkerkada luzea. Eta aurpegi ezagun bat ere, Alexis Apraiz, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Menos zer moduz ikusten duzu endika? Bueno, lehenengo tantu nahiko ondo hasi de, Danel ikusten da saiatzen dagoela berai laguntzen, da pelota honak iztea hor eskumakin joteko, ze mikak eskumakin asko atxerakin dau. Baina aurkari begorrako gaur Ladisek ere asko emoten dio, eta Zubi kriston debutain jau, hau bere laugarren partidu da profesional mailan da oso ondo da hil, así que ez du partidu hona ikustea. Zuk zeuk ere, Alexis, ez duzu galdu pilotarekiko zaletasuna, ezta? Azkenien beti bilgara hemen, gero herri etortzen da zenien beti saiatzen da etortzen lagunek, ez da, azkenien lagunek itxiota hemen eta munduen, eurekin egotu eta posten naz beti eurek ikustea. Alexis, eta zaletasun hori semeak ere badakar, ezta?
Pilota zalea morratu omen da. Kriston, txapiek emoteztez, frontoinadera joan da, baina, bueno, hemen apunte hon, lehen pasioan horre onda, lehenengo bat, bueno, a ber, lehenengo berak berari buzetarako egin dizela, eta gero afizioa eko segitzi. Hori da, eskerrik asko, Alexis. Bai, segui, bai. Alexis Apraiz. Ase hartzeko atzelari izan zen, Binakako txapelketa nagusiren bat ere jokatu izan zuen gainera, mutilik aragarria 2 metro. Bai, handia zentzu guzitan. 2 metro. Gazterik geratu zen profesionaletatik kanpo. Baina, Apraiz bigarrena izango dugu agian. Hemen Ladis Galartzak diardu. Beste Ladis Galartza baten semea. Zubizarreta 3. ere badiardu. Osaba eta Aita pilotariak izanak. Elezkano bigarrena da. Ander Naia pilotari izana. Eta zergatik ez, Apraiz bigarrena. Elezkano... Ara, suerte handierekin egindakoa izan da. Oso gutxigatik gaine izan da txapa gainean. Eta oso behartuta iritsi eta bigarrenean joko zuen, baina alere jokaldi ona. Bai. Berriz ere jokaldi ona. Lehenengo jokaldia bota. Eta gero horrela egin begira. Oso aizki jotakoa izan da. Eta ez da zantzarik. 3-5. Hemen ere ikusten da oso rundik sartzen ari dela dane, 4. kuadroan zegoen, aukera gutxi orain arte, atzean Ladis ongi hasi du partida, eta Uriondo ikusten da, pixkat erritmoa hartzen, oraindik gutxik ez du egin, bere eskuinarekin gero eta gehiago gozatzen ari da, eta pixkanaka partia aurrera joan ala, nervioak alde batera utziko ditu, eta partidan sartzen denean, segurazki bere maila igoko duela. Ongi ez. Ez du arrotu, Zubizarreta sartu da Sotamanoz, Elezkanoren bolea ona, eta Iraitzek ezin jaso. 4-5. Hori da, Elezkano gauzatu behar dena egiten ez. Pixkat, Zubizarreta frontixetik urrun mantendu. Hori 2. laugarren kuadroan aurrekoetan ikusi dugu. Segurazki hori dela berak ikasi beharrekoa. 3. laugarren kuadrotik ezkerrez pilota jaso eta jokoa jarraitzea. Eta bere bolea onarekin segurazki Elezkano askotan erasango diola zonalde horretan. Danelen sakea. Giro bikaina daukagu, Bai. Armainetan oso giro bikaina. Bebetik txokora, eraman, Iraitze keinu. Sartzeko ere oso garbia zuen, baina. Oso ongi, Ladis, Sotamanoz. Zubizarreta. Atzera Galartzak. Gartxu, Uriondo. Uriondoren pilotaka da ona izan da, baina ala eta guztiz ere eraman beharrekoa zuen. A2, Jaun Andreok, A2. Oso ongi Danel, bere esperientzia baliatu, egia da lehenengo txokoan egin duen jokaldi hori eta gero bigarren jokaldia egiteko aukera izan duela, tantoa bukatzeko, baina esperientzia baliatuz segurazki saiatu da, ez? Pilota on bat bere atzelariari uzten, konfiantza hartzeko, eta gero hemen zer ongi sartu duen Gerria, kontixenen altuera ongi probestu, 8. kuadroan tanto Uriondo.
jaso Iraitzek. Uriondo. Ez da gustura geratu Iotako pilotakarekin. Ere zortzira. Uzor, Erki. Jo, motxamar geratutakoa, baina gerria sartu eta zortzita laurdenera berriz. Hau ere motxamar geratuko zaio. Hori ez du arrotu. Erki ari da. Oso ongi ari da. Partidan sartzen. Ezkerzearra ikuskarria kanpoan izan da alere. Hori adierazi du aurreko epailea. Oso ona izan da, Oso ona izan da. Jo duen ezkerkada hori. Hemen ikusiko dugu beira. De xamarretik horrekin arriskuak areagotu egiten dira eta arrastoaren gainean izango zen bai. Izan zaio, kanpoan izan da, baina dalenek badaki hor, 3. laugarren kuadroan arazotzo batzuk dituela Zubizarretak, pilota lasaitasun gehiagorekin defendatzeko, beste batzuk bezala frontixean altura hartu eta tantoa jarraitzeko arazoak ditu batzutan Zubizarretak, eta normalean beti jokaldi egitera jaten da. Eta horrelako jokaldia egitea kontraerasoan oso arriskutsua da. Eta arrisku asko hartu behar dituzu, eta bai, orain arteko partida askotan ikusi dugu jokaldi izugarriak egiten, baina beti limitera jokatzean hutsak ere gehiago izaten dira. Zubizarreta, Sotamanuz. Sokoan elek. Jaso Iraitze. Uriondo, osatu gabea, Ladis urruti zegoen. Olea, luzea. Erki irekitakoa. Jaso, Zubizarreta. Sokoan deja da, hor da Ladis, eta iritsi eta altxa. Uriondoren zartada berriz ere. Zubizarreta, ongi. Erki eitxia. Danelen aukera, txokora, zuzenean araxe joan da, jokaldia. Moztu, Sotamanoa. Sotamano zendik abera ere. Goiak Erki libratu ditu. Erki, Ladis. Haze tantoa jokatzen ari dira. Elezkano. Txokora berriz ere, araxe joan da zuzenean, jokaldia, ordu aukera taundarrak, txokoan deja da, iritsi eta jaso eta tantoa gorri gainera. Bikainendika txaloak jodizkio, Elezkanok ere, 7 eta 5, tanto zoragarria jokatu dute. Tanto zoragarria jokatu dute, Elezkano oso burutsu, txokoan arazo larriak sortzen dizkio Zubizarretari, beira hemen berriz ere dejada bota dio, baina beti esperoan dago, bigarren jokaldi horretara askotan egiten baitu, dejada zabalera txokoan pilota iristen zaionean, eta gero Uriondo oso erne hemen txokoko dejada honetan, beira. Dejada ona izan da, Txaparen gainean, baina oso ongi joan da, eta Beno, eskupilotak bizi duen gatazkarekin lotutako beste berri bat ere bai. Ezkaraiko udalak omenalditxo bat egin nahi ziola Viktorri, eta Viktorrekin batera baiko pilotak kontratua berritu gabe utzi dituen beste azken 3 pilotari ere egin nahi izan die, eta laster hasiko da Laso Mari Ezkurrena eta Viktor Ezkiroz bikoteen arteko partida, eta bidali dizkiguten irudietan jende asko ikusten da. Ladis gainean, suerte handiarekin, ia boterik ez du egin, baina jaso Danelek. Ormabikoa. Txokoan ederra. Danelek ongi bildu du. Baina barkamen askatzen dio Azulari Alize. Berak ezker hormak gehiagorekin nahi zuen jo, ez du asmatu eta Zubizarreta beti bezala. Baina nola aurreratu da.
Barka bikote, badaukagu beste protagonista bat ere hemen gure aldamenean, bera Amaia Zabala da, Gizaburuagako alkatea, baina badu karguare garrantzitsuago bat, Endikaren ama da. Arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon. Beno, etxean nola bizi izan duzue hainbeste denbora itxaron behar hori? Bueno, egoera apurtxu bat rarotxuen gaz, baina gaurko egunera oso pozik danok, Gizaburuti Pepillo balagun etorri deganera, Endik animetan, beren lagun epe bai, hasi lekitxon da Lea Ibarra guztitxik eta azkanein pozik. Amak inork baino hobeto ezagutzen du semea eta zer moduz ikusten duzu orain Endika? Apurtxu bat urdur ikustote, kolore zuritxuaz, baina oso ondo jokatzen oin arte. Ia holan, segiduten badauz, txikitxetik izendaganera beren ilusioie hause debutetie, osea, dano pozik. Pilotari langilea dela esan digute, ala alda. Bai, pilotari langile da, bai, karreri behamaitxu da, osea, danin da, langile da. Bueno, niz esangot. Oso ondo, Amaia, mila esker zure hitzegatik. Dan hori eskerrik asko. Amaia Zabala, Gizaburuagako alkatea eta Endika Uriondo debutariaren ama. Nork ezagutuko du Endika amak baino hobeki. Kolorez eta zurbil xamar ikusi du. Txokora Zuizarreta, gongi joan da orain ere, eta non jarri duen pilota. Radisek jaso. Eta hor, ezin, minartu du gainera. Zuizarreta. Oso ongi Uriondo. Oso ongi babesten du hor txokoko zuloa. Eta ongi berak eta gero dan ere oso ongi jokatzen, Hasieran pixka totzi ikusi du, lehenengo bitan total, baina aurreraka oso ongi jokatzen dira. Pilota ongi mugitzen, defentsa lanetan sendo. Bai, zuzenean egindako bakarra du, baina... Atzelariari asko laguntzen. Baina taktikoki egin behar duen jokoa egiten. Atzelariari asko laguntzen, eta Endika bikain ikusten dut. Pilotari galdu ez duen bakarra, debutaria da. Elezkano honen sakea. Bizi irten zaio pilota eskutik. Eskuinez bildu, Punpalaster sartu eginda Iraitz. Aurreko kantoan kolpetxarra bat hartu du, nik uste eskuin eskuko nagian izan dela. Oso gaizki ibili zen, horrelako antzeko kolpe batekin. Baina ez dirudi, deus duenik. Punpalaster sartu da bintzat. Behartu gabeko pilota batean eta Ladi, edarki, oso pilotaka da ona. Zuizarretak eman dio galanta, Endika gezin. Sekulako pilotaka jodu eta undarrak. Zenolako zartada jodu. Bai, gainera ongi irakurri du indarrikoa. Azkeniko tantotan bera sartzen den bakoitzean asko aurreratzen da Uriondo. Eta buruzain pasadu. Hori da zartada hori. Zuizarreta. Atzera Uriondo. Jaso Larisek. Ezkerra idean luze.
Palasterrera eraman Iraitzek. Motz-motzea zoragarri irekitakoa, 9-7. Oso, jokatzen nahi da nahi. Atzelariari pilota gonak uzten dizio, txarrak kendu, posible denean, eta gero horrean zentzu osoz pilota mugitzen. Beti luze, Zubizarreta Fontisitik urrune izateko, eta gero aukera duenean, bukatzeko orduan nahi. Motzean, eta beti egoki. Dituzue Bizkaitarrak. Lezkano bigarrena. Zaratamarra, diman bizi baldima da ere. Eta endika Uri Ondo gaur profesionaletan lehen biziko partida du. Hau Izaburua Garra. Lezkanoren sakea. Aurrera joan behar izan duenetan, eta ia batzuk badira, oso ondo moldatzen ari da. Eta gero atze honetatik ere, nola, jaso. Zubizarretak ez dio abiadurarik eman, Ladis, gozatu gabea. Gantxoa Zubizarretak. Sota manoa, bolea zindika. Sokora Anelek. Moztu Iraitzek. Ezkerrez Ormabikoa, jaso, baina txap. Jasotzen saiatu da, baina txap apera joan zaio. Jasotzen bakarrik ez da saiatu. Nik uste jokaldia egiten hasi dela. Zuloa nahiko nabarmena baitzen, Zubizarreta oso aurreratuta zegoen, eta ikusten da, Zubizarreta bigarren kuadroan uzen badiozu jokatzen, sekulako arriskua du honek. Efekto zugarriak eta ematen dizio pilotari. Hala eta ere, horlako jokoan Elezkano ere pilotari oso trebea da. Eta hori ondo ongi, hor txokora abiatu den horretan, oso ongi irakurri du jokaldia. Sekurtasuna ematen du, hor aurreko kuadroetan, eta ez arrazatzelariak hor bigarren kuadroa iristen denean askotan ikusten ditugu, ez, pixkat galduta. Hau ez, ongi aurkitzen du tokia, eta eskuinarekin oso solte jokatzen. Oso gi. Eman dio, no? Aranta. Oso zabalean zen, ez da ginik hor hain zabalean ezkerrez zergatik jarri dote den. Arraroa izan da. Behar bada zabalerago espero zuen Danelen pilotaka da eta eskuinez jartzeko ez zegoen hain ongi kokatua. Ez da git, begira, Elezkanoa azkeneko tantotan oso burutxu jokatzen dira. Askotan esan dut, baina oso burutxu. Berak badakit ezagutzen du Zubizar eta hor bigarren kuadrean motzean jokatzen badiozu eta ez baduzu erabat asmatzen kontraerasoan oso abila dela. Eta ez da hain ikusgarria, luzean jokatzea, baina oso eraginkorra Zubizarretaren auka. Eta horretan diar dugutan ere Elezkano. Hau gantxo hau ere, berriz ere luze, hirugarren kuadro dira aukaria ateraz, eta hor arazo gehiago ditu Zubizarretak. Elezkanok abiaduran pilotaka eta defentsan kostatzen ari zaio. Erasoa gustatzen zaio Ataundarrari. Eta horretarako erasorako aukerak atzelariak sortu behar dizkio, baina
Gutxitan erakutsi dio Bizkarra. Uriondori. Polea zorain, Izaburuarra. Deja da. Zabalera Naita. Moztu, iraitze, jokaldia Danelek, jokaldia iraitze, jokaldia Danelek. Azetikitaka. Bolea. Txokora, Ordaladis, jaso eta ireki. Oso bidudua. Haze ritmoa. Hori ere barruan, suerte pixka bat badarabil, arrotutako pilotakadak eta dezente izan ditu, baina orain arte denak balekoak. Galdutako bat bera ere ez du, erra! Pasa egin du hemen, eman dion abiadurarekin eta efektuarekin, pasa egin du Zubizarretak Galartza. Tanto gorra izan da, 36 pilotaka da, tikitaka bizi-bizien aritu dira. Dotorea benetan. Berreun eta 82 pilotaka da. Ez da kopuru txikia, oraintxe ordu erdi. Leheneko pausoa Zabalen zeman du Lezkanok, baina gero Zubizarretak Ormabikoa joko zuela pentsarazi dio eta gero gainera abiadura eman dio. Eta Gurpila. Bederatzi eta 10. Eta pustuetan oso paretsu jarraitzen dute gauzak. Egun gorri kantatzen somatu ditugu artekariak. Ligario eta Berasaluze. Partida hasi aurretik eta egun gorri entzuten ari gara orain ere. Ladis. Zubizarreta, Txokora. Osongi Zubizarreta. Hori da bilagotan egin behar duena profesionaletan. Uriondo, egurrean segitzen du Izaburuagarrak. Biladoa Danel, erori egintzaio hori Goian. Goian adierazi dute. Konbentzimendu ondiri gabe behar bada. Konbentzimendu gutxi. Atziko epaileak esku altxatu du eta aurrekoak lagundu egin du nik garbi ikusi dut, Hortxe duzu, zantzarik. Gaizki jarri dute markagailuan, 10 behar du, orain zuzen du. Zalantza izpirik ere. Zubizarretaren sakea. Ladis. Estrobaizki. Txokora, Zubizarretak. Horren esartu egin behar. Atzera Danelek, Gladys, ezin. Horreraka, ezker Sotamanoz, golpe txarra gainera hartu du, mingarria oso. Eta hemen Zubizarretari gertatu zaiena izan da, bere aurkariei askotan berarekin gertatzen zaiena. Hau da, jokaldi ona, baina aurkariak efektua eman, pilota espero baino okerrago atera, eta azkenean aukera Lezkanorentzat, eta nahi probestu dira. Gernikatik ari gatzaizkizue gaur, zuzenean. 8:22 minutu gutxi dira. Eta Pelloren galdera
aurten Gernikan zesta partidurik izango alda. Antolatzaileei galdetu diegu, iazkoaren antolatzaileei esate baterako, eta oso zail ikusten omen dute. Era bateko ezazkorik ez digute eman, baina oso zail ikusten omen dute. Baldintzak daudenean egonik, aurten Gernikan zestarik antolatu ahal izatea. Dena galanta da, urrian gaude, urriko azken astelena da, gizue, aitzeko festa izaten dela hemen, baina aurten bestelakoa izango da, ezin bestean, eta zestarik ere nekez ikusi ahal izango dugu. Hala eta guztiz, zestazaleok, Hondarribiko Gran Slamanarekin gozatzeko moduan zarete, finala erabakita geratu zen atzo, eta datorren ostiralean izango da, eta ostiralean bertan, lehenbizi eskupilota jaialdia amezketatik emango dugu, eta ondoren zesta puntako final handi hori ikusi ahal izango duzue. Haze bibikote alde batetik, Goiko Etxea eta Irastortza, bestetik Beasko Etxea eta Lopez. Galartzak pilota hori jasotzerik ez du izan, 12 eta 10 aurretik dira beraz. Bizkaitarrak iragarkietaragoaz. Hori bai egiten duzuela ondo emakumeek. Zuek ez daukazuen lotxarik, alde mendiko intxe bertan. Norbaite jarri beharko dizkizu zuri mugak. Zuk ipiniko dizkizu mugak niri. Badakizu segertatu dan gaur, Maiteri kotxeko gurpilak zulatu dizkiotela. Zure inguruko entzat hau erraza dela uste duzu ala zer. Giroa gero eta pozoituagoa. Hone etorten nahi egunero kafe hartzera. Ta hori, txakurren moduan, bota behar gaituzu? Alardea telesaila. Erasoak geldiarazi behar dituzu. Bestela adoretu ingo dituzue, ez dira sekula geldituko. Asteazken gauean, atal berria, ETV baten. Asteragoa. Bukaera izan zuen, helmugan saririk onenak zain zituela, familia, lagunak eta milaka zaletu. 12 eta 10 aurretik, Daniel Elezkano eta Endik Auriondo, Gizaburuagako atzelariaren debuteko partidan. Elezkano bigarrenak aterako gosakian. Aupa Endika txapeldun dio. Gizaburuagarrak ekarritako pankartak. Zortzitik, indartxu. Pilota oso ongi mugitzen ari. Defentsan ere, erki galdutako bakarra du.
Arestien gora joan zaio ura, oso itxura ona ematen ari, asko gustatzen ari zen. Bai, eta gainera azkeneko tantotan ikusten da lasai dagoela, ja partidan erabat sartuta eta gozatzen dagoela zango nuke. Eta Galartzari ez dio, guztan pilotea hona gusitzen. Galartza ere ez da edonor, jotzailea da. Eta honetan bere parean edo hobeto. Horren honetan jokaldia egiteko ez du oso ongi aukeratu Iraitzek, eta nik uste eskuin eskuko atznagi horrek eragiten dizkiola burua usteak. Lezkanoren sakea. Jasola disek, bikain. Sartu egin da Daniel, luze. Erori egin zaio, baina nola atera duen. Adixen eskuinka da luzea. Larri baina gainean. Zuizarreta. Jokaldi oso ona. Eta tanto. Oso ona. Berriz ere abiadura eman dio. Ezker horren sartu du. Bikain. Gaiztoa da oso. Oso gaiztoa ere. Xavier Mikel, beste gonbidatu bat daukatemen aldamenean, Aitor Irusta, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Zer modu zaude aspaldiko? Ondo. Zer moduz ikusten duzu endika? Ba, egitzi izan oso partidona jolasten dabil, ez da, hasieratik nahiko ondo sartu da partidun, eta ikusten da gogotsu dauela, eta ondo dabiela, eta segidu da izela. Aitor, zuk zeuk ere, pilota partida gertu denean, ezin zita galdu, ez da? Bueno, azkenin endikaz bastantetan egonaz, eta, bilurraz egona nire gauza gaiti, baina, etorte irabaki bat, eta gustora hemen bera ikustiaz. Aitor, guretzat ere eredu bazara, gaixotasun gogor bati aurre egin diozulako, eta berriro ere hemen zaudelako. Bueno, bai, aurre bai hiltze, baina momentu oso gogorra pasagotaz, bai nik eta nire txegu asko sufri dugunak, eta oin aurrera eta listo, ez da besteri. Ba, eskerrik asko, Aitor, jarraitu pilotaz gozatzen eta ea gehiagotan ikusten zaitugun. Mila esker. Bale, eskerrik asko zen. Aitor Irusta. Oso gertukoa du. Guri ondok Irusta. Eta gaur endikaren debutean ez du utxik egin nahi izan Aitorrek. Pasatako gaixoaldiaren ondoren kezka hundi xamarrarekin etorri baldima da ere. Eutxi Aitor. Bai, horixe, tipo jatorra oso. Naturala eta pilotan ere lan ona egin zuena. Bai, horixe. Profesionaletan aritu zen denbora. Motxamar geratu zaiola dixi. Partida berdintzeko aukera dute urdinek. Eraman mendikak. Oso joan da bila eta zoragarri bihurritu horror. Asko balio du horrek. Lehenbiziko partidan ikusi dugu Elordi pare bat aldiz aurreko ormaraino bila joaten. Pilotak nora eta nola erori behar duen asmatzeko sena izateak ikaragarri balio du, eta berezko sen hori ez duenak ere, lanaren poderioz pixkanaka ikasten du, eta hori senarena izan da. Nola joan den bila, eta gero bere gorputza erabat bihurritu, eta pilota ere bai, ederra izan da. Amairuna, zabal-zabalik partida. Beste bat. Dotore, oso dotore. Amalau eta amairu protestaren bat bada, baina nik oso garbi ikusi dut bigarrenean.
Meritua badu honek, Zubizarretak. Azkenean, debut egunean bai, denak normalean izan gara edo dira, oso ausartak, baina partida guztietan hain ausart jokatzea, sekulako meritua du. Ez da erraza pilotari gaztea. Eta errematerako trebezia aparta efektuekin eta sekulako sorginkeriak egiten ditu. Azken erremate hau ere zaila zen, baina efektu pixka bat eman, txaparen gainean utzi, eta tanto eta aurretik dira. Lau tanto segidan orain. Zubizarretak txokora, jaso eta jokaldia Danelek. Ireki hor da Ladi, jongi, zabalean luze. Atzera. Ongi joan da, baztertu intzaio. Eta txapa gainean jartzerik ez du izan. 15 eta 13. Eta iragarkietara goaz. Nik oso argi dakat nor naizen eta nun nagoen. Herria bitan zatituko duen emakumearen ohean hortxe zaude. Ez gara gure artean borrokan hasiko, ez da? Nire ospearen berririk ez izatea karritzen hau. Batzutan zoratu egiten naiz oraingo moduan. Donna. Seigarren tantoa. Elezkan hori txapara joan zaion erremate horri esker lortu dute Zubizarretak eta Galartzak, eta orain 6 tanto segidan Urdinek. Txokora, iritsi eta jokaldia Danelek, Gladys, atzera. Oraingo honetan bihurritu egin du, baina txapapera joan zaio aspaldiko partez tantoa gorrientzat. 14 eta 16 eta beste pilota baten bilatuz. Aukera oso ona zuen, ongi aurreratu da, baina gutxi falta izan zaio pilota hori tanto izateko. Eskuina zankabaldian, frontixerdian, oso zaila da aurrelari saiestea eta antxe zegoen esperoan, beti bezala Zubizarreta. Elezkano. Ezkerzearra oso ona aurreratu egin da horre. Eta berehala erasorako zen erakusten du. Lehenbiziko pilotak edan, datorren lehenbizikoa. Baina zu zalantza egiten. Ez. Beti aurreraka, beti tantoaren bila. Ez du gozatu, baina pizan egiten zaio. Gladys, eskatu eta eutxi, ongi. Elezkano. Sotanoz, oso zabalera zetorren hori, ez du bihurritu. Endika atzera. Ganelen gantxoa.
abiadurari gabe, gero komeriak, eraman Punpalaster, atzera Zubizarretak, kanpoan! Barruan behartzu da, iruditu zai baina ez. Kanpoan izan da, erki mugitu oraingoan ere. Ongi nahasi du jokoa eta aurkariak. Hemen asko behartu du Danel. Eta gero atzera eta gintxo zabaleratu da pilota hori. Hortxe duzu. Pablo Berasaluze, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Orain arte ikusitakoarekin, markagailuan 16 eta 15 aurreti ditugu urdinak. Zeitxura hartzen duzu partidari? Bueno, partidua oso zabali dago, ez? Nik uste partido polita debutantea Uriondo nahiko ondo ari dela. Lehenengo gunerako beti egoten die nervioak eta tensio asko. Eta nahiko ondo dabil eta hori da posgarriena, ez? Eta Iraitz bera ere debutatu berria da, baina ausart ikusten dugu. Bai, biak, nik uste Iraitzek 2-3 partido hirugarrena uste dut dekola gaur. Eta bera ere oso ondo ari da. Jokatu dituen partidu biak bai oso ondo jatu ditu eta egia esan oso posik, ez? Eskerrik asko, Pablo. Nale zuri. Pablo Berasaluze, baiko pilotako teknikarietako bat. Eta Iraitzen gisako pilotarientzat. Referentzia garrantzitsua eta maisu ona. Gora! Eskuan katiatu egintzaio pilota, ataundarrari, A2 jaun Andre Ogados. 13 eta 10 gorriak aurretik, 16 eta 13 urdinak. Berriz ere pare-parean dira. Horrelako bietan ikasi beharko duzu Izarretak, beti ezin da erasoan jokatu, pilota guztiak ezin dira indarrekoak izan, 9 ditu aldutako, egindako asko, pilotari gustagarria eta denontzat beti seinale ona, ez? Hain pilotari ausarta dagonean kantxa, baina pixkat bere tantoa bukatzeko nahi hori pixkat baletu behar du, momentu batzutan batez ere profesionaletan. Zemen oso garrantzitsua tantoa bukatzen jakitea, baina oso garrantzitsua da ere irabazten jakitea eta irabazteko oso gutxi galdu behar da. Alde ikaragarria dago aurrelarien datuetan, eta gerosiako aipatuko dizuegu. Golea Zanel, Labisentzat aukerakoa, iruterditik astindu, lekurik izako aldu errebotean. Ez, Pumpairez saiatzea beste erremediorik etzaio geratu. Eta ezin izan du jaso hendikak. Aukerakoa zuen, baina erki aprobetxatua 17 eta 16. Bina joan dira, 5na, 10na, 13na, 16na, 5 berdinketa beraz, 17 eta 16 orain. Oier, Arratsaldeon. Arrastion bai. Beno, zer moduz ikusten duzu laguna? Ondo, esan, bueno, nik 12an ikusi dut, 12 marre arte ikusi dut, gero dutxu da joanaz, 12 marreño oso ondo ibilea jolasten endika. Gitxi faietan, eskuma basemoten, da oso ondo, oin nantxa buelten motxe, baina de ondo ibilea. Orain 2 urte ere okerrez banago Diario Baskoko finala elkarren aurka jokatu zenuten ondo ezagutzen duzu. Bai, Askoko finala hori kontrafaztu ginen, berak eta nekok nita igueneri irabasi askuen, baina bestela Bizkaikoan eta hori Bizkaia izaterak orduen, bastatzen jolastu bere kontra, da bai, ondo ezagutzen dut. Eskerrik asko, Oier. Bai. Oier Etxebarria, haze partida irauli duten Elordik eta biek, 17 eta 10 galtzen zijoa zen, eta zuzenean 22 joan dira. 800 eta 18 pilotaka da ala jaina. Beno, partida nagusia 18garren tantora iritsi da, guk iragarkietara jo beharra daukagu, eta iragarkietatik bueltan albistegiaren ordua izango da. Partida haue bukaerar arte ikusi nahi duzuenok, ETV laun izango duzue aukera. Gogoratu, bihar Tolosako jaialdia emango dugula, sailkapenerako balioko ez duen partida jokatuko dute, Aimarrek eta Urrutiko etxeak